zentzugabekeria asko gertatu dira, zentzugabekeria nola izu jarri drone bat kontrolatzen migrazioa, oza, zentzugabekeria asko egonda, ez? Baina lare, jendeak sufritzen du. Dena da simbolikoa, baina simbolismo horrek pertsona batzuei bizitza asko okertzen die, batzuk bertan hil dire, eta bizitza asko gogortzen du. Ez gara konturatzen gure jolas horretan jendea hil egiten dela. Ni banuen kezka ere lehenagotik migrazioen inguruan, gehiago zer den, ez bakar giza eskubideen ingurutik, baiz eta zer den ere migratzea, zer ez den migratzea, Irunen Irungo emakume elkarte batekin ere ingen erakusketa bat, Irunera etorritako etorkinen inguruko lan bat, baino pixkat migrazioa askoz modu zabalagoan ikusita, hartzen genitun Irunera etorritako jendeak, baitaren Nafarrotik edo estatuko beste leku batzatik edo inkluso ba Hego Amerika edo, eta kezkatzen nindun, ibili naiz dudatania joango tenitzen kalera bere garaian talako lanak egitera, baina sekula ez nintzen horin. Eta bueno, gaiak kezkatzen nindun, ezta, baina alde hortatik ni beti esan dut zein da migrantea, zer ez da migrantea, nik honekin jende askokin eztabaidatu dut, baina nik argi daukat ni migranten ondorengoa naiz. Nire atxona Hondarrutik Hondarribira etorri zen lan kontuegatik. Eta niretzako hori migratzea da. Ez dauzka giza eskubideen aldetik edo inkluso bizitza bat antolatzeko izan ditzazkezun arazo guzti horiek, ez daukazu paper berriren beharrik, ez daukazu, baina migratu egin zuen, lekuz aldatu zuen, bizileku aldatu zuen eta familia ekarri zuen lan kontu bategatik. Nire ustez familia bakoitzan bai badago historia hori edo antzekoren bat, ez? Azkenean dena gatoz nu maitetik eta mugitu gara, ez? Azkenean, bai, gero noski estatu batean, ez, aldaketa hori ematen denean, esango dugu erresagoa dela imaginatu dezakegu, ez, eta beste, osea, urrunetik heldu zarenean, ez, eta gaur egun dauden oztopo guztiekin, ba hori, bidai hori egitea, baina bai, denak gara, eta hori da maloroski jende askok ikusten ez duena, ez, eta gehiago gustatuko litzaigukeena igual jendeak hori ikustea, ez, konturatzea horretaz, denak heldu gara azkenan beste nunbaitetik, edo ba, migrazio hori egin dugu, edo bideo horiek ere eraman ditugu, ez. Beste gerra batzutan, Espainiako Gerra Zibilan edo Karlistadetan kontrara egin dute, orduan, neurri batean gure herri barruan gera eta ez gera migrante, baino estatuei begira bai gera migrante. Orduan horrek ikusten duna, migrante izate hori ez dela zerbait zehatza. Nik muga beti ikusi dute errepresio gune bat bezala. Azkenean, errepresio gune bat bezala eta giza eskubideen urrapen bat bezala ere, askotan hau gertatu aintzinetik, niretzako bederen, nik pertsonalki, azkenean mugaren existentzia bera, ez? Jada niretzako errepresio modu bat edo azkenean ez muga existitzea bera, ez? Orduan, niri pertsepzioa ez dut asko aldatu, bai, badakigu, prefetak boterea daukala mugak oraindik gehiago izteko, ez? Eta estatuek botere bat daukatela, eksepzioak sortzeko azkenean mugak kontrolatuak izateko, oza, ez nire esan nahi dut. Nire pertsepzioa beren ez du asko aldatu, baina bai ikusi dugula, nire ustez, herritar bastanterentzat, herritar askorentzat bai izan dela arazo bat, ez? Muga hau bereziki hemengoa itxia egotea, barrera fisiko batzuekin bai izan dela oztopo bat, egunero ikusten dugun bezala jendea pasatzen delako muga honetatik, erabiltzen delako eta bai izan dela oztopo bat. Arazoa bai zen lehenagotik ere eta zubiri ezirik gabe pasa ezin duen horrentzako. Zeka, hemen ezi bat jarri zuten, polizi furroneta bat egoten zen bestaldean denbora guztian, 24 ordu, 7 egun astean, eta gu handik normal pasatu gintezkenean, beraiek ezin zuten ez hemendik, ez handik eta ez inundik pasa, ezta? Pasa egiten ziren, noski, 15 metroko esiak jarritare
pertsonatek pasa egin behar duenean pasa egingo da, baino baitzen netzako zen itxura bat, irudi bat muga iztea ere edo mugan polizia egotean ikustot simbolikoa dela, ze azkeneko sei urte hautan, ez dakit, 40.000 lagun pasatu dire. Dena da simbolikoa, baino simbolismo horrek pertsona batzuei bizitza asko okertzen die, batzuk bertan hil dire eta bizitza asko gogortzen du. Ez gara konturatzen gure jolas horretan jendea hil egiten dela. Bueno, azkenan esaten zenuen, jendea pasa eginda, baina ze egoeratan, zer bizi behar izan du pasa alizateko, ez? Azkenan hemen fisikoki dena itxita zegoen, ez? Osea, hemen itxita zegoen muga hau barrera batekin, baina kontrol konstante bat zegoen, ez? Izan da, muga honetan edo bestean. Azkenan, Hendaia eta Irunen artean zubiak daude, ez? Ba, zubi bakoitzean zegoen edo kontrol konstante bat edo bestela esi bat, ez? Eta orduan, noski, zailtasun handiak izan ditu jendeak pasatzeko, azkenan kontrol konstante horrekin, ez? Ba, ezin ziren zubitik oinez pasa, oinezkoen zubitik ezin ziren pasa itxita zegoelako, eta azkenan ba, batzuk modu bakarra ikusi dute, ba, azkenan bota eta igerian, ez? Pasatzen saiatzea, eta batzuk hil egin dira, ez? Saiakera horretan. Zubi hau ireki zutenean dronak jartzen saiatu ziren, ez? Ba, azkenean immigrazioa kontrolatzeko, eta hori esaten zuen erabakiak, immigrazioa kontrolatzeko dronak jarriko ditugu. Adibidez, hori jartzen saiatu ziren, baina hori lortu genuen ezeztatzea, ez? Ba, tribunalean rekursoak jarriz eta hori, eta Pariseraino joan behar izan ginen, eta azkenean ezeztatu zuten. Baina beste gauza batzuk egin dituzte, sentinelako kotxeak, ez, militarren kotxeak ikusi dira mendibide, eta mantzizkieten poliziak ere uki ditu BTT, bizikleta, mendiko bizikletak, ba hori, mendian jendea ba, bilatzeko, ez? Estatuek egin behar dute itxura migrazioa kontrolatzen dutenarena, baina benetan ez dute erabat kontrolatzen, pasatu diren 40.000 lagun horiek, muga hau erabat itxiko bazenu eta 40.000 lagun horiek Irunen geldituko balira, estatu espainolak armatuko luke kristona. Baina nahi dut hor badago, bai eta ez bat, xagu eta katuen arteko joku bat, edo txakur, katu, xagu, siringilu, denen bat eta beste nolako hori bat, baina itxi, erabat itxi, ez dakit alko litzateken, baina nik uste dut badagoela hor, eta igual badago esperimento bat, ikastea zer egin daiteken beste gare batzutarako, ikastea nola gogortu, zerekin jokatzekin ez, egia da, lehen esatuna, guzti horrek, nahizta muga ez egon erabat itxita, neurriak gogortzen dituzun arabera, pasa nahi duenari zaildu egiten dio eta bizitza arriskuan jartzen dio. Zurea jolas bat baldin bada ere, berea egitako arriskua da. Nahi dutenean, nire ustez ez dira txantxetan ibiltzen baizik, eta bai aplikatzen dituzte legeak, eta bai eskubideak murrizten dituzte, eta jendeak kanporatzen dute. Hori guk eguneroko bizian ikusten dugu, eta eguneroko bizian ikusten dugu nola politikak aldatzen diren enean, eta legeak aplikatzeko modu ezberdinak jartzen diren enean, eta lege berriak pasatzen diren enean, bai eskubideak murrizten direla, eta jendeak kanporatu egiten dutela, eta jendea botatzen dutela Frantziar estatutik, giza eskubideak urratzea gertatzen dela, eta bai, azkenean joku bat, esan ez, bai, pentsatzen lan muga honetan, ba, jendea igual, hirugarren aldia edo laugarren aldian saiatzen denean, ba, lortzen duela pasatzea, ez, eta azkenean, ba, bai dela, ba, denbora eta zailtasuna jartzea, ba, saiakera hortan dagoen pertsonari, baino, azkenean, nire ustez, bai dela muga bat jartzea, bai dela, eta horrekin egiten da mina handia, nintzatzen dut simbolikoa mugaren, justo guretzako bizuala den hori, ez da? Eta horre ere diru pila bat gastatzen da mugatan eta baino alde hortatik izaten, ez dakiala ze punturaino hori ez den gizarteari hainbestan sartu zaion beldur hori, ez da? Etorkina datoz, lanak enduko uste, hau egin gote, beste egin gote, oza, beldur guzti horren kontra zerbait egiten ari direla irudikatzeko egiten duten zerbait, eta jendea horrekin eroso gelditu da din, baina gero lan zikin guztia da, gero legeen bidez eta legea gortzituzena egiten dena, eta egituzena hor limbo hortan, ez dakizen bat mila lagun, ez dakizen bat milioi lagun Europa guztian
paperik gabe, ezin lanik egin, ezin bizitza normal bat egin. Zentzugabekeria asko gertatu dira, eh? Zentzugabekeria nola, izo jarri drone bat kontrolatzen migrazioa. Osa, zentzugabekeria asko egon da, ez? Baina lare, jendeak sufritzen du. Guk abokatu bezala adibidez, prozeduralki hitz egiten badugu, ez daukagu aksesorik prozedura horrei zergatik. Azkenean, ez dagolako paperik, ez dagolako ezer, haien eskubideak ez dizkiete azkenean azaltzen, askotan, eta hori bai izan dela ba, elkarte askoren aztertze batez, aztertu dute, eta jendearekin hitz egiten duzunan kontatzen dizu, baina guk abokatu bezala, ez daukagu aksesorik horreri. Eta hori azkenean, gu kontsideratzen dugu bai ilegala dela, ez? Osea, jendea hartu, ba, endaian harrapatu eta kotxean sartu eta direktoki ba, berriz Irunen ustea, hori bai ilegala dela, ez balin badago ba, prozedurarik, esan nahi dute notifikazio bat, azalpen batzuekin, eskubideak zen diren azalduz, eta hori guztia. Juridikoki, bueno, berez, hemen Schengen espaziaren barruan gaude, ez? Beraz, berez, Frantziar eta Espainiar estatuaren arteko mugak irekia izan beharko luke, ze hau muga interno bat deitzen da. Schengen espazioko muga internoetan, berez legeak dio, Schengen kodigoak dio, hemen ez dela kontrolik egon behar, ez? Eta orduan zer egin dute, 2015-etik dago eszepzio bat, azkenan norma bilakatu dena, ez? Zer esaten du legeak, 6 hilabeterako, eszepzionalki kontrolak jarri daitezkela muga interno batean, ez? Eta 2015-etik ba eszepzio hori 6 hilabetero ba prolongatzen dute, ez? Eta ba geroztik hortan gaude eszepzio hori norma bilakatu da, guk esaten dugu ilegala dela, ez? Ze kriterioak ez dira errespetatzen, berez 6 hilabetero ba zerbait berria izan beharko litzateke eta gure ustez hori ez dute errespetatzen, baina adibidez Kontseilu Estatuak hori izan du ba bai legala dela egiten dutena, ez? Bueno, niri iruditzen zaitez ez, baina hortan daude ez, ba, 6 hilabetero luzatzen eszepzio hori eta orduan kontrolak jartzen dituzte. Gero, legalki berez, adibidez, Espainiar Estatutik heldu balin bazara, readmisio prozedura bat egiten alute, frantses estatuko autoritateek, eta orduan Espainiar Estatuko autoritateek esaten baizute baietz, ba, pertsona berriz bidali dezakezu, Espainiar Estatura edo bestela egitea lute refus d'entrée prozedura, sartzea oztopatzearen prozedura bat, baina berez ere ba kuadro bat dago, ez? Hori egin ahal izateko. Eta ikusten duguna edo adibidez ANAFek ikusi izan duena, analizatu ahal izan duena, ez? 2019-tik 2022 arte, ba bai egon direla prozedura ilegal asko, ba kuadroa prozedura errespetatu gabekoak. Ez da bizitza guria bezalakoa, ze legez kanpo daude, lanak legez kanpokoa dire, momentu oro dabiltza izatuak ez izateko beldur horrekin, baino nolabaiteko normaltze bat lortu dute eta alako batean bueltatu egiten dituzte. Eta karo, orduan horrek esan nahi du dela sekula bukatzen ez den prozesu bat. Jokatzen dute arma pila bat egin berak esaten duen dituzte, eta hori da horietako bat, mugako kontrola bezain efektiboa izan daiteke, bueno, hori da, ba, laguntza ematen duten guzti horiek txilotzea edo beldurtzea, hemen badakigu garai batean, orain ja ez da prentsa asko azaltzen, baina muga pasa eta Hendaitik gora ikusten bazituzten, bueno, bazegon hortalde bat, kotxetan hartu eta Baionako egoitzara eramaten zituztenak. Nuztuz garrantzitsua dela esatea, berez frantziar mailan, ez, legala dela jendeak egiten duena. Ilegala dena bakarra, egon da evoluzio bat, legea inguruan, justuki, ez, beste muga batzuetan errepresio handia egon zelako ba, militante batzuekiko, eta bueno, legea aldatu da, eta orduan, ilegala den bakarra azkenean da, ba, muga pasatzen laguntzea. Naiz eta humanitarioki solidaritatearen aldetik egin eta ez dirua eskatu, muga pasatzen laguntzea bai Frantziar Estatuan hori ezin dela egin, baina gero muga pasa duen jendea laguntzea guztiz legala da. Hala ere egon dira atxiloketak, azken aldean nik ez dut asko entzun, azken aldean egon denik edo ez dut kasurik euki bederen. Bueno, baina jendeak egiten duena legala da, hori garrantzitsua da, ez, esatea. Ba, Hendaiatik Baionara jendea laguntzen duen ba, militantek egiten dutena legala dela. Eta azkenan, bueno,
hori bai, atxiloketak egon dira, baina azken aldian ez, eta bueno, bai, ez dakit, atxiloketek frenatu duten norbait edo ez hori ez dakit, jendeak segitzen du laguntzen. Legez kanpokoa da muga pasatzen laguntzea, bai. Baina legez kanpokoa da muga pasatzen laguntzea, zuk pertsona hori legez kanpoko etorkina dela baldin badakizu. Bai, hor dago joku hori, ez da esatuna, ostras, nik zertik ezin dut nik hartu esatuna taxistena edo kotxez ez, eske han topatu dut eta mutil batek esan dit, eramango nazu urruñara. Bai, noski, oso. Baina hori da, baina horrekin jokatzen dute, beldur horrekin ikustu hortako da, beldur hori izatea ez. Kontu, zarapatzen bazaituztegu. Beti dutean zaigu, beti sinistu dugu gu gerala beste zerbait, eta gauza horiek etzila hemen gertatzen, eta konturatzen zera, hemen ere hori xenofoboa gehiago edo gutxigo, edo justifikatu norberak bere aitzakien bidez arrazoitzen duela, eta ez, orokorrean ez naiz, baino kasu puntua honetan bai, oso zabaldua dagoela ere bai, eta ni asko kezkatzen hau, eta iruditzen zait, buloen gainean eraikita dagoen zerbait dela, ez da Vox hori erabiltzen duena, edo ez da Vox bakarrik hori erabiltzen duena, ez da nik uste dut gero eta gertugo ikusten ditugula horrelako mezuak. Bai, geroz eta onartuagoa dagoen diskursoa da, aski beldurgarria da, baino frantziar mailan bederen ikuste asko eragin dute ere edabideek, kazetaritzak, telebistak eta hori guztia, diskurso batzuk onartu dira, eta asko ez, diskurso guzti xenofobo batzuk onartu dira, eta azkenan jendeak ez, gerozta gehiago erabiltzen ditu eguneroko bizian, frantziar mailan bai egon dela, telebista batzuk, esto batzuk hartu ditu duenak, eta gure artean gertatzen da eskuin muturrak, eta azkenan eskuin muturrak edabide horiek hartu ditu, eta guztiz diskurso xenofobo eta rasistak mantentzen ditu eguneroko bizian, eta hori jendea pila bat nutritu da, ez, diskurso horiekin, eta azkenan normalizatu du situazio bat, eta inkluso eraman du, ez, immigrazio lege berri guztiz xenofobo horretara, ze guztiz xenofoboa izan da Frantzian egon den immigrazio lege berria, eta Konseio Konstituzionalak mugatu behar izan du, ez, xenofobia hori azkena, baina eske aluzinante izan da gertatu duena, ez, baina hori Euskal Herrian ere gertatzen da, edo bederen nik ezagutu duan iparrenan gertatzen da. Oso erreiz zabaltzen da, erreiz egi zabaltzen da, eta denen gaina iristen da, eta horretik horretak dator esaten nuen itxurakeria hori mugaren antzerki hori nahiz eta batzui bizitzak gogortu, baina azkena egiten da guri begira, jendeak horrela pentsatzen duen, ostras, orduan guazen itxura egitera muga, oza, lan bat egiten ari gerana, jendea ez dadin gure kontra, eta guzti horrek lagundu egiten du gaina egoera. Zuk etorkin hori espadio zuzten pasatzen, eta hori niretzako adibidez, niri ni asko kezkatu nauen gauza bada, nik pertsona horien argazkiak egiten baitut beti iskutuan muga pasatzen eta gau ezia salto egiten eta horrek ere nahi edo ez legez kanpoko pertsonen itxura hori ematen du eta horrek lantzen du, horrek lagundu egiten du edatzen beste diskurso horietan, hori niretzako izan da oso garrantzitsua eta zuk esan duzu edabideak egila da eta ni edabide naiz eta askotan naiz eta ni saiatu beste modu bat ere egiten gero zuk argazki bat askatzen duzunean argazki horrek bere bidea egiten du. Eta zu ez zaude atzian esateko ez, baina horrela, oan kriston kontu eki behar duzu horrekin.